Ni Mari Carmen Zubiaurre Olaizola naiz. Azkoitiarra eta 76 urte ditut. 1957, apirilaren 5. Ageda Olaizola Zudupe. Azkoitin. Kaleku ezan, baino amama eta Basarritik kalea etorritikuk. Uerte Basarritik. 50 urtekin hiltzan, nik 15 urte nitula. Anai arrebak zien, 3 mutil zien eta neska bakarra. Jose Mari, Jesus eta Ignacio. Bai. Ala zien, gure etxien. Bakarri dakit, kartzelan egon zela, ondarretan, 9 hilabetien. Eta ez dakit aurretik edo ondoren, hiliere moztu zizobela. Beste batzuek esaten zeben purgia emate zizobela, eta beak hori etzun aipatzen, baina hilie moztie bai. Jungo zan, aldein ingozun. Zatik, Gernikan angertu omen zan. Bai, aldein egin zuen, bai. Noiz bueltatu zan ez dakit. Askoititik eman zuen. Gero emango zeben, pentsatzen da ezatik, tropa frankistek sartu zienien, irailien hogexen, jostunak zien, ama eta amama. Kanpoko josten zuten, eta orduan esate zeben, tropantzat alkandorak eitea behartu zituztela. Bisek aitu ziela, hortan. Orduan gero izango zala pentsatzet, ez dakit. Eta ni beti entzun izan izan 9 hilabete. Bere anai bat, bea bakarrik gelditu zen hemen, praile sartu zalako, eta arek esatezun bea etorri zala bisitan, ondarretako kartzela. Gero, herriratu noiz zintzan, ez dakit. Ni ez nahi zoroitzen hango kontuik esatezunik. Horretik esatezut, gauze batzuk gorde, egingo zituztela. Osaba Jose Mari, horrek ertentzun gerra 16 urtekin. Eta nundin noa ibiliko zan gerran, baina Santoñako gertakizune izan zanin, antzan, eta handik ies egin zuen. Lortu zuen aldeitie. Pasau zen iparraldea, Frantzire. Hemen gerri bukau eta ondorenin, bigarren gerra hasi zan, eta erresistentzien sartu zela. Erresistentzisekin egin zula borrokan. Eta baite, kanpo konzentrazion batiene egon zala. Handik aldeintzun eta juntzan. Uste dut Rotterdameaino egon, eta han barku baten sartu polizoi, eta Venezuela juntzan. Baina Venezuela iritsi eta harrapatu egin zuen, eta bueltan berriz ere bialdu zuen, ez dakit, Frantzire o dana dela. Kontua da, ni 2 urte neuzkela, beraz 59 zen, bueltatu zen Azkoitire. Beak esatezun, bidasoa igari pasaute. Erropak buru gainin zitula, herriratu zen. Herrire aljau zanin, Bixentek eta Valentin Bolantek eta Bolantenien taberna zeon. Etxea etorri eta ez dakit handik berehala izango zen. Argize moztu zan batien, Bolanteneko taberna juntzala, inork ikusteke, eta argize piztu zanien, han lagunen artien azaldu zala. Troski ezate zioten. Azkoitixen troski zan. Eta bestean naize, Jesus, karmelitatako zeon baita ere, bestean anaize bezala, baino honek hau atea egin zan. Eta ez dakit honen ibilbidie nola juntzan. Kontu da, Gursen egon zala, kanpo konzentrazion, baino ez dakit guztiz ze ibilbide egin zuen konbentuelaga eta zea. Eta gero, Mexikora juntzan. Baina Gursen egon ondore, librau egizeino, nik ez dakit ze pasako zan, baina Marsellan hartu zuen Alzina.
Nestor Basterretxeakin da batea. Eta ezkondu zan, errepublikanuek zian, antxe zikusten Donostiar batekin. Lourdes Arizmendi. Hoxe juntzien famili osue, aike, ama, hiru eizpe eta mutil anaize. 6 hilabete pasau mentituzten, Afrikan geldiu, ez zara eta ez ona, eta 6 hilabete Kubara iristen. Eta gero, batzuek Argentinako bidea hartu zeben, eta guriek Mexikorako. Atxitek ez zituen kontatzen gauzek, gaizki pasa zebela. Gero, nik uste eta aitzen itula gauze asko, gure etxea bisitan askotan etortezan Nemesio Etxaniz, txako lingue, apaize zana. Nik uste arekin aitzen ziela izketan eta kontakizunetan eta aitzute gauze. Horregatik dakizkitela gauze gehienak. Aitxe zan Fidel Zubiaurre, Iparragirre, eta zan Azpeitiarra. 3 arreba zituen eta mutil bakarra zan. Bat Agustine, monja karidadekoa izan zan, bestie Dominike, iskurkue, Ursula. Aitxen aldetik, Bea juntza atea zan. Itxarkundia batalioien ibilizala esatezun. Harrapau zebene, igual Beare Santoñan harrapako zeben. Zun aldein eta nik uste han harrapako zebela. Eta gero, Madridea eman zuen, gerra bukautegi hori 3 urte, Paseo de la Castellanan, Monberun eskailera igota, aitzen zala. Beraz, gerra bukaute 39 aldien, 40 aldea, azpitxiri itzuliko zen. Eta bere arrebak etzien ezertan sartu. Iskurko Osaba Jose Luisekin ezkondu zen, eta Osaba Jose Luis zea zen, reketietako zen. Gure etxien ugaritasunik etzan izaten. Ugaritasunik ez. Hala ere, aitzitek, oin urki jodan zehartan han etxeik etzan, eta han batza txiki bat zuen, izen zuen. Eta gero, hartopile eroste gendun, goizien esniekin, hartuta esnie jateko. Etxetxonea han atzeko zea pasau, kintxelanetik, eta han saltzen zeben, hartue. Hartopile, ez talue, lodi. Izuduz, jateko zehonakin. Zean, irailen 20, beti eitxe zeben pasakalie, iraetatik etorritxe geho, regetiek, eta gu bebarrun atzie, ez da pentsaure, kalien agertzie. Reketien zean egon zan, soziedadie plazako arkupetan, horre egon zan, eta ara jutezin, eta Elizen kanpaia jotzezin, eta haek eta Don Jose Maria Galarragak moztuzun arte. Eta gu ez da agerture. Debekaute geneukan. Bai, berrantzizkoa iruditzen zaidala. Eta baita gero gertatu danare. Akitiezetik gaurko gaztiek ja borronik kuenta nueba danakin.